Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbine Larrearen podcasta. Sendabelarrei buruzko bitxikeriak, erabilera praktikoak eta belarren munduan aritua eta aditua den jendeari elkarrizketak. Bi astelenean behin argia.eusen. Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. Apa lagunak, gaurko saio ederra hortan, itzen berdugu oso gauza garrantzitsu batzu ezta? Bai. Oso. Baina, etorkizuna baldintzatu aldizutena erabat. Guztiz. Eta gainera ikuspegi kapitalista batetik hortik ez bazara pasatzen, nonbaitera heldu zaitezke, baina ez oso altu, segurani. Hori da. Zeintzu dira gauza horiek? Unibertsitateak. Betu, eharrak. Baina, danak o... Ez, gaur hartuko itzingo dugu unibertsitate jakin batzuez, munduko prestigiotsuenak edo hoien artean daudenak bintzat. Orduan, EHU. Hori da zure alma materra. Ez? Zukan ikasi zenuen? Nik ez naiz ez da hortiz pasarein. Ez, Eta bitu altu heldu naizen hemen zurekin predikoa botatzen. Kaleko unibertsitateakoa zen. Hori da. Estres guarri hor. Ez gara EHU-ra jungo. Nafarroako unibertsitatea ere ez gara jungo. Jainkoaren obrarena. Horrek prestigio handia badu. Hori bai. Ez urrutira joango gera eta Yalera. Estatu batutara. Zehazki New Haven irira, hori Connecticut estatuan dago. Bai. Baina berez, unibertsitate horren historia 1700 batean hasten da, eta ez da herri hortan hasten da Killingworth izeneko herri batean, ze urte hortan Collegiate School goi mailako ikasketa zentroa fundatu zuten bertan, baina handikan gutxira, handikan 15 urtera, 1716an, eskola berrian, New Havenera, gaur egun daukan kokalekura aldatu zuten, eta handi 2 urtera, 1718an, Yale izena hartu zuen, gaur egun, ez bakarrik estatu batutako, baizik eta munduko unibertsitate prestigio dunena edo, prestigio dunenetakoa dena. Hala, saltzen dute beintza. Bai. Eta urte hartan, 1718an, Bostonen jaiotako Elijah edo Eli lagunentzat, Yale, 1749an eta jaio eta 1721an hiltzen negozio gizonak unibertsitateari emantzion doaintzan 9 merkantzia fardo, ez? Emantzizkion. 9 fardo? Bai. Emantzizkion? Bai. Zer, jatorra bera? Bai. Eta zer zegoen? Ez dakit, baina saldu zuten, ez? Fardoak. Fardo saldu zituzten, eta guztira 560 libra inguru lortu zituzten. Hori asko da. Garai hortarako bai, ze horri esker eraikin berri bat eraiki zuten unibertsitatean, eta horregatik jarri zioten unibertsitateari filantropoaren izena. Sophomores we have a task. Tis best performed by torch and mask. Eli, yeah, foley, roly, roll. Eli, yeah, foley, roll. In junior year we take our ease. Foley, roll. We smoke our pipes and sing our glee. Eso polita, Bai. 9 fardo talako kantatzarra jasotzea bueltan. Urte batzu pasata, ez? Bai. Unibertsitate osoaren izena, eta gero kanta ere, bai. Gainera, Yaleko ikaslea kantatuta. Jo, bai. Zer gehiago eska daitek. Hori da. Hor baino zintzen, ez? Eli Yale hau. Esan dugu, negozio gizena zela, ez? Merkantziak eta... Saldu duzun bezala, ez dakit nondi joango dena, baina ja fardoak negozio gizon nahi eta hola esan da... Bakar esango dizut, 20 urtez, Ekialdeko Indietako Britainiar konpainiako kidea izan zela.
titulo hori, asko protez daizu. Ez du txiki egiten. Bai. Eta gainera 20 urte ditan, geroz eta kargu garrantzitsuagoa lortu zituen, eta 1684tik aurrera Madraseko, Indiako, gobernadore izan zen. Espekulazioaren bidez eta konpainiaren dirua bere onurarako erabiltzen, eta ibili zen. Baita ere merkateriarekin isilpeko kontratuak egite zituen, konpainiarekin kontatu gabe edo, eta egin zuena zen India arpilatu, Bira. eta horrekin dirutza lortu. Berez, konpainiak ere helburu hori zeukan. Baina beak egite zuen beste bide batetik. Beste horrek esango zuen bezala, kolonialismoa da lagun. Hori da. Zengo zuen berak. Bai, eta konpainiaren kontrako jardun hauek zirela eta, azkenian karrutik bota zuten. Imaginatu, nolako izan berdezun. Hori. Olako batetik bota zaitzaten. Zu bezalakoek botatzen zaituztenean. Zerbaski zuelana ondoegi egiteagatik. Eta orduan hori 1689an bota zuten, eta orduan Ingalaterrara joan zen, eta hasi zen bildutako ondasuna xautzen. Baina, tarteka prestigioa eta izen ona emango zioten doaintzak egiten zituen. Beste klasiko bat. Bai. Nei hola, ezakit, antza topatzen dio Amancio Ortegarena. Amancio Ortega, eta unibertsitate sari garela, oinetikoa. Baita ere, horrek bazeukan harremana, bai. Bazekan, bai. Horrek merkantzia batzuk muitu zituen. Bai. Uluak eta. Bai. Eta hori, doaintza horien bidez eta Madrasen, hain krudela eta diruzalea izateagatik ezaguna egintzena, gerora egingo zen ezaguna kalitate handiko eta gizona izateagatik. Baina, azken urtetan, Ilai Yalen ondasunaren jatorria aztertu dute pixka basakonago, hainbat ikerlarik, horietako bada Joseph Janelli, historialaria, eta gehitu du funtsezko elementu bat, Yalen diru iturriei gehitu die, esklabotza. Hori ere etzen espero. Fardotan ja gero eta garbia bakaz ez egon, Eta Janelik esaten duenez, Yalek ez zuen soilik esklabotza onartu, Indiako ozeanoko esklabotza merkataritza zuzendu eta bultzatu zuen. Detaile txiki bat, bai. 1680ko hamarkadan, Madraseko gobernadore zela, arau berezi bat jarri zuen indarrean, eta zen Indiako portuetatik ateratzen ziren Europarrontziek, guztiek, gutxienez 10 esklabo eraman behar zituzten derrigorrez. Behartu. Bai. Esklabotza sustatu derrigortu egin zuen. Bai. Jefia. Eta jakina, bere lehenengo biografoek edo ez zuten hori aipatu, jarduera hori zuten aipatu. Letra txikian idatzita zeon. Baina, kontua da ekialdeko Indietako Britainiar konpainiaren agiri eta akta guztiak digitalizatuta daudela gaur egun, beraz, edozunen eskura daudela, eta Janelli historialari honek esaten duenez, orain ez dute aitzakiarik ez ikusiarena egiteko. Eta Janelli ez da gaia aztertu duen bakarra, eta gero ez da gehiago dira, hori ez, unibertsitatean izena aldatzeko eskatzen ari direnak. Eta unibertsitatea barruan bertan ere, zerbait egin dute. Azken 3 urtetan edo, David Blight, historialaria buru duen Yaleko lantalde batek, neko zorrotz eta xe aztertu du, lotura hori, unibertsitateak eta esklabotzarekin, bai. Zuen lotura, eta duela hilabete batzuk, Yale and Slavery izeneko liburu mardula gainera, aurkeztu dute, eta aurkeztu zuten unibertsitatean bertan, eta horrekin batera, unibertsitateak ofizialki barkamena eskatu du instituzioak esklabotzarekin izan duen loturagatik. Barkatu dut berriro ingo. Baina, barkamen ofizial hortan, izena aldatzeko aukera, ez da aipatu ere egiten. Erraiten badu barkatu, sentitzen ditudan hitzekin, ezin naiz gehiokora pilatu, nahiago zintzuki hitzegin, ene hitzak ez bilatu, gibelera begiratu, ene aintzina argi dadin erraiten badu barkatu, sentitzen ditudan hitzekin, ezin naiz gehiokora pilatu, nahiago zintzuki hitzegin, ene hitzak ez bilatu, gibelera begiratu,
Kaidazu ama nere iragana ezin dut aldatu gerora. Orain bandan Pues oso ondo. Bai, itxuraz, Yale izena ezin aldatu, baina berriki beste izen ofizial batzuk aldatzeko arazorik ez dute izan, esango nuke mundu akademikoan. Adibide batzuk jarriko ditut, nazioarteko anglosaxoien elkartea zena, orain da goi erdiaroko Ingalaterrari buruzko ikasketen nazioarteko elkartea. Hori da, aurreko nekatu zenulako anglosasoia ez dela politiko kizutzena, ez? Hori da, bai. Beste bat, Cambridgeko Unibertsitateak editatzen duen Anglo-Saxon England Journali, izendatu dute, eta Early Medieval England Journal jarri diote orain, eta Nottinghameko Unibertsitateak ikasketa anglosaxoiak izeneko masterra zeukan, orain goi erdiaroko Ingalaterrako ikasketa du izena. Ja, baina izen aldatzea zure unibertsitateari mundu mailan pues, ezagunetako dena, esklabutzarekin izan dituen lotura erabat zuzenengatik, agian gero ibain izen aldatuta ez datezu nahikoa ote da. Bai, baina anglosaxoi zergatik kendu dute? Hori... Ba, horregatik edo. Kontua da, alde batetik egia da, garbi dago, anglosaxoi hitza debekatzea, saiestea, erabaki dutela, eta batetik terminoak zehaztasuna galdu durako denboraren poderioz. Berez, angloak, saxoiak eta jutoak izan ziren Erromatar Inperioaren gainberatik, gero normandoen inbasioak arte, beraz, erdiaren hasieran Ingalaterran bizi izan ziren herriak, Germania jatorrikoak, eta orduan hori dira, ez? Anglosaxoiak berez dira, goi erdiaroko edo erdiaro hasierako Ingalaterrako biztanleak. Bai. Baina, hitzaren esanahia zabalduz joan da, adibidez, estatu batuen mendebaldean, anglosaxoia esate zieten, kolono inglesen oinordekoei. Eta beste ez, kolonia batzutan ez, berdin egin zuten, eta hotzan jatzen inglesei mugatzen, ez, ja, Europa osora zabaldu zen hori. Hau da, jatorri Europa errekoei, anglosaxoi ibizena, ez, jartzea. Eta orduan egia da, ez, asko galdu dula jatorrizko esanai historiko hori. Baina hori aspaldi gertatu zen, eta orain arte ez dira, ez, arduratu akademikoak hori aldatzeko. Zerratu da azken aldian, estatutuako eskuin muturreko txuri supremazistek, hori ez aia gustatzen. Terminoa erabiltzea erabaki dutela. Kontrakoa, ados. Bakigu gaina, zenba gustatzen zaien aiei ez, hori, terminologia zehaztasune eta zorrotz erabiltzea, eta apropiazio bat egin dute, desegokia, jakina, eta ario hitzaren sinonimozat edo jotzen dute. Eta horregatik, anglosaxo hitzak kutsu arrazista badauka, eta ja ezin dugu esan. Orduan, Trumpek erabaki du unibertsitate hoien publikazio guztien izena galdatzea iaia. Ez dakit. Bai, berak ez botako zuen egun diskursoren batian horlaitza, eta ja ez da politiko gizuzena, anglosaxo hitza. Ez, anglosaxo hitza arrazista da, baina Yale ez. Yale ez. Agian etzen arrazista, Zein? Yale, agian diruzalea eta... Bai, garai hartako semea. Hori izaten da orain, ez? Zein goztuen gaizua. Bai. Kontua da, Yale izaten jarretuko duela, baina gainera esan behar da ez duela, ospea handia badu, izena handia, baina ez dela unibertsitate ona. Eta hortarako, 2023an egindako ikerlan batean oinarritu gara, errankin bat egin zuten munduko unibertsitate honenekin, eta 16. tokian dago. Bai, asko galdu du, Aurretik ditu adibidez, Singapurreko Unibertsitate Nazionala. 8. postuan. Eta estatu batutakoak Stanford, Harvard, ere, aurretik daude, 5. Harvardek badaka iztena. Bai. Sona. Eta gainera, Joseba Sarrendiaren argazki mitikoetako jertxean... Hori izan, Nik uste baiez, Harvard jartzen duela. Bai. Hori gore handia da. Bai. Kubako Unibertsitatea ez dago hor. Ez dakit, azkenean, zerrenda soluzia da, nikoikoak bakarri biratu ditut. Eta orduan hori, eta podiumean daude beste bi unibertsitate oso ezagunak, gaina elkarren... Anglosasoiak? Ezin dugu esan. Sasoi? Inglaterrakoak, edo Erresuma Batukoak, edo Bretainia Handikoak. Ezin da asmatu, Ez que...
Igual, Eskotarikoak. Europa mendebaldean dagoen Irla multzoko uarte, Baina Gales, Eskozia, Irlanda kenduta. claro, uarte handienak aipatu ditut. Orduan Gales eta Eskozia kenduta. Hori da, bai. Hori dena esan da, ulertzen da. Bai. Esan berriro? Hortxe daude. Elkarren artean uste da, 40 kilometro daude, eta Londresekin iruki neko egirateroa osatuz, Cambridge eta Oxford, edo Oxford eta Cambridge. Nola ez? Bai. Munduko unibertsitate ospetsuenetakoa dira, eta zaharrenetakoak ere bai. Oxford lehenago sortu zen, 1986 urtean. 1986, bai. Bai. No. 900 urtetik gora dauzka, bai. Eta handika gutxi urtera Cambridgeko aipamen zaharren abintzat, 1909 da. Eta hori baino lehen, Cambridgeen ere, zegoen olako giro intelektual bat, ez, inguruetako monjeek, zuten, ez? Monjek? Bai, monjeek. Keska, bale. Bai. Keska intelektuala, zeskaten. Bai, hori izan dezula, unibertsitateari metaforikoki alma mater esate zaio, eta ezaki zergatik, ze oso mater gutxi pasa dira hortik historian zehar. Pater asko, gehiegi, baina, kontua da, hori da, pues ez, inguruko monjeek, eta ez, bazutela ospe hori, eta ez, eta, baina, unibertsitatea pixka bat beranduago sortu zen, eta esaten dutenez Oxfordeko irakaslek sortu zuten. Irakaslek? Bai. Handik junda. Bai, handik junda baina beto esan da, handik ies egin da. Oxford town, everybody's got their heads bowed down. Sun don't shine above the ground, ain't going down to Oxford town. He went down to Oxford town, guns and clubs followed him down, all because his face was brown. Better get away from Oxford town. Dilani Oxford gustatzen zaiola. Ez dakit, kontua da hori, esan dugu ez, Oxfordetik esi joan zirela, irakasle horiek, eta itxuraz, 13. mendearen hasieran, hilketa bat egon zen, Oxforden, eta unibertsitateko 3 irakaslek parte hartu omen zuten hilketa hortan, krimen hortan, eta epaiketa egin zieten, erruduntzat jo zituzten eta urkatuta exekutatu zituzten, Elizako agintaria iritzia eskatu gabe. Eta hori nahiko ohikoa zen garai hortan. Elizako agintari iritziak, bere iritziak pisu handia zuen, eta askotan epaia aldatu ez, baino zigorra ez betearaztea zekarren, eta askotan Elizak egite zuena zen, hori ez, intelektual horien alde egin, ez, garrantzia handiagoa eman beraien balioari egite zituzten krimenei baino. Eta baina kasu hortan horrelakorik etzen gertatu, eta 3 exekutatu zituzten. Baina esaten duten ez ere, interes politikoak ere baziren tartean, eta horrela irakasle multzo bat sentitu zen, mehatxatua, ez, besigabe, eta batzuk urrutira joan ziren, Parisera, eta beste batzuk gertuago geratu ziren, eta hasi ziren Cambridgeen, ikasle batzu bildu, hasieran bakarka, irakasle bakoitza, ikasle multzotxo bat biltzen zuen, eta eskolak ematen haste zen, eta bere alaia irakasle guztiak elkartu, eta hasi ziren, eta sortu zuten unibertsitatea, bera. Zeherraz, hola esan da zeherraz, Bai. Hilketa bat, beldur pixka bat, ies egin, eta... Galduta zeden ume batzuk hartu, instituta etorri nahi, venga, inaugurota. Egia da, jatorri ez, Cambridgeen jatorriaren historia ez dela oso, ez dakit nola esan, fidagarria edo. Eska pelikula, bate. Bai, aitortu behar dut, nik iturri bakarra topatu dudala, Suffolken The Light Ages, erdiaroko zientziari buruzko liburua, eta nera beste iturririk ez dela aipatzen, beraz, tentu zartu behar dira, baina batzutan errealitatea sakrifikatu behar da, fantasiaren izenean, eta gaur egun gaina krimenak tiroia handia dauka, eta ez? Bai. Zer dira 8 urte gainera. Bai. Egiaztatua dagoena da, Cambridgeko hasiera horiek ez zirela oso lasaiak izan, ikasle gazteak, nola ez, parrandarako eta iskanbilarako joera zuten, eta bertako bizanekin irabirak eta gatazkak izan zituzten,
Eta bestetik, bertako biztanleek, bertako biztanleak ikasleez aprobetxatzen hasi ziren. Aprobetxatzen. Bai, ostatu eta janari prezioak asko igo zituzten. Gara. Eta azkenean, 1231an, Enrique Bigarren erregeak erabaki zuen bizitza universitarioa nolabait arautzea, Cambridgeko giro hori, Cambridgeen dakigulo berez ez zegoen hilketarik, Oxfordeko agian larriagoa izango zen, baina fama txarra beraiek irabazi zuten. Ez dakit, kontua da arau batzu jarri zituela eta ikasleen esportazio ekonomikoari muga jarri zizkion alde batetik, baina bestetik ikaslei edo gaztei jarri zien baldintza bat hirian Oxforden geratu izateko. Ez muskortzeko. Ez, hangeatzeko zinbesteko zen matrikulatuta egotea. Bueno. Horrek ez du esan nahi parrandarik edo ez zutenik egingo, baina... Bueno, ez da baldintza txarra. Hori da, bai. Eta orduz geroztik, dakigunez, bi unibertsitateak buruz-buruko lehia estu batean ari dira, zin izango ote den munduko onena edo prestigiotsuena. Eta karo, jakiteko arraunean egin behar, ez? Hori da. Ia 200 urte dira, eta Mesiseko uretan arraun, estropada egiten dutela. Bakarrik? Zaten umagian, hau... 1829an hasi zen jokatzen, estropada. Eta egia da une honetan Cambridge dela nagusi, 87 bat, baino tarteka ere Oxfordek gain hartzen dio, eta diferentzia oso txikia da, eta horregatik erabaki dut berdinketa usteko 3. elementu bat sartzea. A ber. 1909 urtia, maiatzaren 14 egunian, Orilloko herriko barraren aurrian, balia agertu zan behatzikaldia. Ez esan gure Benitok Cambridgeen ikasizula. Ez. Bertxoi letrari erreparatu behar diozu. Berez etzen 1900 urtean izan, 1978an izan zen, zehazki abuztuaren 25ean, eta Orilloko barraren aurrian agertu zana etzan balia izan zen Oxfordeko trainerua. Bai. Galduta? Ez. Orilloko nazioarteko estropadako lehenengo ekitaldia izan zen, orduan. Oxford eta Orio lehiatu ziren, eta Oriok irabazi zuen. Kontuan hartu behar dugu, Oxford aurreko 3 urtetan, 3 estropadatan, Cambridgeen aurreko 75, 76, 77an, irabazlea atera zela, beraz, esan dezakegu, momentu hortan bien artetik onena zela, ez? Egia da, urrengo ekitaldian, Cambridgeek ere parte hartu zuela, eta Cambridgeek irabazi zuela, baina segundu gutxiko aldearekin. Bueno. Eta ja, 1970an, 3. ekitaldian, berriro 3ek parte hartu zuten, Orillok, Oxfordek eta Cambridgeek, eta orden hortan geratu ziren. Orillo lehenengo, Oxford 2. eta Cambridge 3. Eta gainera, 3. 30 segundu aterata. Ja. Guztira, ez dakizen bat aldiz jokatu den nazioarteko estropada hori, baina Orillok guztira 6 aldiz irabazi du, Oxfordek behin uste dut, eta Cambridgeek bitan. Pues falta zitzaena horietarrei, ez? Nola beti joera dakaten apalapalitza egiteko bere arraun munduaz, baina Oxford eta Cambridgeen gainetik jarrita, pues listo, ez? Baina ez dauka unibertsitaterik. Bueno, beharrik ere, ez arraun egiteko... Ez, eta errealeko entrenatzaile izateko ere. Errealeko entrenatzaile izateko, bai. Euskaraz ikasteko, Manol, venga. Bai, kontua igual, pizkat, bai. Orillok igual desempaterako ez digu balio, eta arun beste referentzi bat, estropadekin jarrituta, hartu ezakeguta da. Azken 1 urtetan, emakumen estropadara egin dala, Cambridge eta Oxforden artean. Gauen arte esan dugun guztia da, zakildunen arteko lehiak, ez? Eta hor, Cambridgeek oso nabarmen irabazen dio Oxfordi. Bai, Cambridgeek irabazi du 58 aldiz eta Oxfordek 30 aldiz. Ja.
bai. Eta hala ere, lehen ranking bat aipatu dugu, eta esan dugu podiumean zaudela Oxford eta Cambridge, baina 3. eta 2. postuan daude. 2. Cambridge, 3. Oxford. Esan behar dago ranking horiek askotan egiten direla, eta irizpideen arabera emaitzak aldatzen direla, ez? Baina denetan hori, Yale neko berian dago, ez dago 10 lehenengoen artean, eta hauei biak oso goian egoten dira, baina nik kontuan hartu da ikerlan hortan, zehazki lehenengoa beste unibertsitate bada. Eta da MIT. Zerbitu, osea... Sekretua, ez. Massachusettseko teknologia institutua. I'm going back to Massachusetts. Something's telling me I must go home. And the lights all went down in Massachusetts the day I left her standing on her own. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabal dezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.